13. mendetik dago dokumentatua San Bartolomeko gainean monasterio bat egontzela Donostian. Hirira bildutako familia burges gaskoietako alabak sartu ohi ziren komentura eta Donostiako erreferentzia garrantzitsuenetakoa izan zen mende askotan. Gaur, zeharo bestelakoa da irudia. Goizean hasi dituzte arkeologia lanak ondea makinek. Makina ondia horrekin ere arkeologia egiten da beste modu batean. Goiko geruza guztia betelanak kenduin bardia eta beharrezkoa dolako makina betek dira. Arkeolaneko teknikariek uste dute aste betez erabili beharko dutela makineria astuna. Orain urrena, Eliza azaleratu zutenean, 3 metro betelan kendu behar izan zituzten eta. Gure asmoa da aurkitzea klaustroa eta inguruko eraikuntza. Gure referentzia da 2007koa, 2007 aurreneko indusketan Eliza aurkitu genuen eta industrientzan, eta orduan ondoan, hegoaldean, klaustroa egongo zen. Beren hipotesiak planoetan marraztuak dituzte arkeologoek, baina komentuari hainbat aldiz eraso ziotenez eta hainbestetan eraitsia eta berreraikia izan zenez, ez dakite zehatz mehatz zer aurkituko duten. Industu arte edo goiko geruzak kendu arte ez dakigu. Izango da inkognita, arkeologiaren inkognita, pixkanaka ikusiko dugu.